edo Kalainari eta berehala berreskuratu du Barakaldok, orain baloia berriro Alavesentzat. Espartza, Oskar Martínez, Salcedo. Salcedok Casares eman nahi zion, Vázquezek mortu du buruz. Nacho, Meskitaren falta. Baloia Barakaldorentzat. Ja, lehengo hasiera nahasi hori bukatu da bizka bat, ematen du ja Alavesek neurri hartu diola. Poliki partida kontrolatzen hasiko da, baloi gehiago jokatzen hasiko da. Eta Barakaldo bizka bat bere lanera, ez, borrokara, defensako lan ona egitea berriro. Oso urruti gelditzen dira bi lerroak, atzeko eta zelai erdiko lerroa, bi lauko lerro horiek, esango genuke Diego Torres da Koemanetikan, ez? Eta horregatikan gero arazo handia dituzte. Baloia horre erdibidean gelditzen baloi hori dena Alavesentzako da, ez? Eta horre arazo handiak izango dituzte. Gertatzen dena, bueno, bat utzi behar dagoia, baina lekuak oso atzean sartu gabe, pixka bat alkarren ondoan hori izango litzak, ez? Eta hortikan aurrea Alavesen partidua izango da, ez? Alavesek gauza gondo egitea bali maitu, iruditzen zait partidua aurre ateatzeko aukera handiak izango dituela. Eta Alaves pixka jaiste balima da, arazoak izango ditu. Orlando lurrean falta eske, ez du ezer adierazi epaileak, eta Jonander Casares baino lehenago iritsi da. Zelaiak takonak eskatzen ditu, Gerrakoak, Bai. Gerrakoa, baina benetakoak, Pinturak eta dena, eskatzen dira gaur, Bai. Gaur jende asko ikusten dugu irriste egiten, eta bainetako ona behar da gaur. Orain ateri dago, baina argi dago goizan zehar eta bota duela, hemen ere bota duela. Hor batez ere zelai egaletan eta zelaitik kanpo bandan hortxe potzuak ikusten ditugu. Gustora ibiliko lirateke atetxoak. Bai. Jokaldi ona, Barakaldok erdiraketa, zeritxiko eman, kornerra. Hirugarrena. Denak ezkerraldetik atera ditu Barakaldok. Diego Torresek aterako du berriro. Oskar Martínez da Alavesen aldetik goian geratzen dena. Geni ere atzean sartuta defentsa lanetan. Hor da Diego Torres keinua egin du, atera du lehenengo zutoinera. Lehenengo zutoin horretan Genik urrundu, baloia berriro Diego Torresentzat. Erdiratzeko koinua egin, Orlandori eman dio honek Nachori, Nachoren kontrola, Espartzak gorputza jarri eta baloia kendu dio, lurrean geratu da Nacho, baina epaileak ez du ezer adierazi, ez du ezer ikusi. Espartza alboko sakea Alavesen alde. Hor, baten du zapaldu egin duela edo. Bai, ezkerreko ina zapaltzen diola. Meskita Ander Alainarekin jokatu du. Baloia berriro etxekoentzat, Bizkaitarrentzat. Eta gero zelaia aipatu dugu, poliki astunago egiten egongo da. Fisikokire gaur benetan ikusiko eguna da zein dauden ondo eta zein dauden gaizki, asko fisiko hona eskatzen duelako zelai honek, askotan irriste egiten da, lurrera askotan, ez da lokastuko, baina altxatu egingo da. Jokaldi hona egin du Alavesek, hor da Casares, jokalari azkarra abiadura handikoa, erdira egin du Oskar Martínez eman dionen jaurtik eta kanpora kornerra izango da. Zelai erdian oso ondo ikutu dute baloia gasteiztarrek, baldiko eginez, Casares iritsi zaio baloia, hor Fran Perez gainditu du, eta jokozkanpo eskatzen zuten, bagian jokozkanpo zegoen. Bai. Gero atzelariek atzera egin dute, baina hasiran baloia Casaresik ikutu duenean aurreratuago zegoen. Baloiaren aurretik dago eta atzelarien aurretik amaita ere. Marrazainak ez du horrelakorik ikusi kornerra Alavesen alde. Asko,
Baloia bigarren zutoinera, Jonanderrek urrundu, Morcilloren alegina kanpora. Anteko sakea. Eta Xabi, hasieran ez du gaipatu, baina Jonander Serantes gaurkoan titular gisa. Bai, izan bat aldaketa, atean? Alaxe da bai. Arestien esan dugu, 5 bat jokalari ekarri dituztela bigarren txampa honetarako, eta esatera nindoan, hasieran behintzat, Peña Esporten aurkako partiduan ikusi genuela lehen aldiz Barakaldo irailean, geroztik zenbat amaikako eta zenbat marrazki egonote dira Barakaldoren aldageletan. Bai. Hala da. Normalean, hor behan dagoen talde batek asmatu egin behar du. Eta igande asmatu behar. Eta asmatze horretan aldaketak egiten dira taldean hobea bar, ez? Kasu honetan Alavesen ikusten dugu, ez? Bi aldaketa egoten dira, eta besterik ez. Eta aldaketa horiek normalean gehienetan zigorra delako, lesioa delako. Bestela, ja, gauza garrantzitsua da, jokalari beraiek esate dut, ez? Alaveseko jokalarien nahi azpen batzuk eta irakurtzen dugu naiz, eta beraiek oso garbi dute ez dela sailkatzea, bizik eta lehen sailkatzea dela, garrantzitsuena, ez? Eta alde horretatik hemen ez dago alde bate usterik izaten da rotazioak eta bar, ez? Playoffak daudelako gero eta bar, ez? Hemen garrantzitsuena momentukoa da, momentukoa zer da lehen izatea. Ez diotela bosgarrenari begiratzen, bigarrena ea non dagoen, eta gerturatu da berriro, Ibar, Bai. Irabazi egin zuen jontzen astea manitxentak. Eta hortxe, berriz ere. Uste talde guztiak gorabera handiak edo gorabera batzuk badituztela, ez? Igual Alaves izango da, gorratik ongo da lehen baita ere, ez? Baina Alaves izango da gutxiena nabaritzen zaiona. Egiten ditu olako partido kaskarrak, baina anoetan bakarrik ikusi genuen gaizki, ez? Baloia eskuin egalera eraman dute, Julen Goñi, baloia zapaldu, erdiratzeko aukera guztia galdu ditu, atzean Ian Uranga, erdiratu egingo du, ez da txarra, baloia area barrura buruka da, inongo arazorik gabe, baloia atezainarentzat, eta Aulkikoak oso aserre jozo da. Alaxe da bai, Aulkian asarre eta armaietan ere txistu soinuak indarra hartzen. Antza denez, Ander Alainak eta Natxok talka egin dute, eta talka aipatuta ariak bezala elkarri, burukadak emanez amaitu dute, baloia beste aldean zegoen bitartean. Eta orain, falta eta txartela ikusiko du Igor Kuestak, hortxe, Igor Kuestarentzat txartela, azken lehia horretan aurreko jokaldiaren errepikapena ikusi dugu, lurrean, Ander Alainak bota duen ostika da. Denetik egon da, Bai. Eta orain asarrena dagoena, Miguel Ángel Tomé, bere jokalariekin gainera. Eztabaidak alde batera uzteko eta jokoan barneratzeko eskatuaz ari zaie Leongo entrenatzailea. Eta beti bezala Aulkikoei tokatzen zaie guzti hori entzutea eta ikastea, pentsatzen dut. Hori zatera, Joan Aulkiko asko ikasiko dut. Hazen masterra urtengo demoraldia. Barakaldoren aldeko falta, Nacho, katera du, baloia bigarren zutoinera, Fran Perez ikutu du buruz, errematea kanpora. Aukera ona berriro Barakaldorentzat. Izan ditu pare bat, Nachoren alen oso argia izan da, hau ere argia, area barruan egin duelako errematea, horra hor. Fran Perez, hain pixkat behartuago egin du, botea, nahiko goian hartu duelako, baina aukera ona berriro, errematea kanpora. Oda Barakaldoren jokoa, hortan sartu behar du, Alaves hor sartze bali madu, Alavesek arazoak izango ditu, ez? Eta lehen, Joseba Ziona, ez? Entrenatzaileak, zer zaten zion jokalari arazoa beraie dirala, arrazoi guztia duka entrenatzaileak. Egin behar duten Alavesekoek, beraiek talde hobea dira, hor da, bale lehen da beste azkena joa, baina horre nabaritu behar jokoan, baloia mugitzeko garaian, eta movimentoetan, eta hor da kalidadean azkenean, ez? Sartze bali madira, Barakaldo egingo duen partio horretan, lehia horretan, gerra batean esango genuke, ondo hartuta. Gerra horretan, bakoitza bere armak erabili behar ditulako, ez? Eta hor sartze bali madira, hor galtzeko izango du Alavesek. Eta Barakaldo irabaztekoa. Hortikan kanpo, baloia mogitzen eta partioa kontrolatzen da, baloia kontrol puntu bat ematen partioari. Hori Alaves hor sartze bali madira, normalean, Fiskalena pizka berandu goleko aukera etorriko zaio. Aldeak hor nabarmendu egiten dira. Bai. Eta beste jokoan dena berdindu egiten da. Baloi luzea berriro Barakaldo Koemanen bila.
Igor Cuesta katezainari eman dio, txartel hori ikusi du aurreko jokaldi.